Bueno, lehenengoa, armarri berri baten inguruan, edo armarriaren gogoeta baten inguruan, pues, lehenengo gauza ditugu horrelako liburu pila batzuk. Manual de heraldika espainola dago adibidez. Nundik norra sortu diran, gaur egungo armarriak, ze legeak daude, ze zatiak daude, armarri bakoitzean, zer da kuartel bat, zein da zarrena, eta bar, hemen dago lege bat, armarriak sortzeko, eta lege horiek sortu zituzten garaiko jauntxoek. Baina hau ez da bete beharrezkoa. Herri batek, pertsona batek, bete nahi badu, bete dezala. Ordu, alde batean daude, aditu batzuk direla heraldistas edo genealogistak, nondik nora dator edo zergaitik errege bat hiltzen danean, zergaitik Espainiako erregen etxetan, zergaitik alabak ezin du, lege horiek beraiek sortu dituzte, belaunaldiz belaunaldi, nahi izan duten modura. Noblezia, monarkiak, horrelako araudiak sortzen dituzte. Gero, beste aldetik, hemen ditugu, eta Ziturkilerako liburu oso esanguratsuak zer egin dugu gure lurraldean. Gipuzkoako armarria nola bilakatu dan mendeetan zehar. Eta honetaz, idatzita daude, ja duela urtetik. Serapio Mujikak idatzi zuen bere garaian, Gipuzkoako armarria nondik nora dator. Zer esan nahi du Gipuzkoako armarri horrek? 3 zuhaitz horiek, errege hau bere aukian eserita, hor dauden kainoiak, nola ere, herri bakoitzaren jatorrian, badago idatzi bat, dago kondaira bat, eta batzutan horrekin batera ikur bat dago, zerbait errepresentatzen duena. Real Sociedadekoa, kubo taldearen sorrera, nola 20. mendekoa da, sorrerarekin batera sortu zuten kamiseta mota bat, ikur ezberdinekin, eta sortu zuten armarritxo bat, baloia, fundala bilakatzen. Baina bilakaera ezberdinak izan ditu errealeko armarri hori. Orain ikusten dugu koroa batekin. Korona hori da la corona de la Casa Real Española. Guardia Zibilak eramaten duena bere Land Roverretan. Edo adibidez Albaceteko diputazioan dagoena. Edo Congreso de los Diputados Madriden dagoenan korona. Baina Republika garaian kendu zuten korona hori. Eta baloiaren gainean beste ikur bat zegoen. Ez nahi soroitzen, zegoela Republikako korona edo koronari gabe. Orduan, horrek islatzen du gizarte bakoitzaren nahia eta izaera. Ikurrak olakoak dira. Beraz, Ziturkilen sorreran, idatzi txiki bat besterik ez dago. 14. mendean, aipamen txiki bat dago, 1320an, 1360 pikoan, asaltzen da Zizurkil, eta Elizaren inguruan lotuta. Ez dago udaletxe bat, etxe bat eraikita. Dago kontzeju bat, baserritar libreak biltzen dira, eta sortzen dute bere antolakuntza txikia. Ez dute behar etxe bat, bertan bere udalbatzak egiteko, bere erabakiak hartzeko. Elizara joaten dira, astean bitan, eta eskatzan, Eliza beraiena da, beraiek eraiki dute, beraien diruarekin herriarena da Eliza, eta bertako apaiza, generalki herrikoa izaten da, eta herriak izendatzen du. Udalbatza biltzen dira baserritar guztiak, eta izendatzen dute. Garai haietan, hemen, oraindik Zubimusu ondoan ez dago ezer. Batez ere daude, baserri pila, hor goikaldean, eta hemen gutxi. Baina ez dute etxe bat. Nahiago dute, lehenengoa jangoikoari eraiki Eliza bat, etxe bat, arrizko bat, nahi dutelako. Eta Eliza horretan, ez da gaur egon bezala. Juten garela bat hiltzen danean, kanpoan gelditzen gera, hitz egiten edo erretzen, edo baten bat eskontzen danean. Garai hartan sinistu egiten zuten. Gaur egungo kultura zientifikoa, kultura mitologikoa akatu egin du. Eta gu gera hoien kumeak. Orduan, garai hartan Eliza beste modu batean ikusten zuten, eta udaletxea 2. mailako gauza bat zen.
noiz jaio, noiz nundik lurperatu gure gurasoak elizaren barruan, nola eskondu, emakume batekin edo bikin, guzti hori elizak antolatzen zuen. Eguraldiaren arabera, ustak nola, mitologia horrek antolatzen zuen hori. Hori izan da horrela, eta ja, denborarekin, gero eta nolabait ere bilakaera hobeagoa, eta ja, 16. mendean hasten dira Gipuzkoan Arrisko udaletxeak eraikitzen. Arrisko udaletxeak, eta hemen, 18. mendean eraikitzen dute, hau, aurretik daude beste aipamen batzuk, baina hasieran 16. mendean, 17. mendean, 14. mendean, 15. mendean, Zizurkildarrek eta gainerako hemengo herri txikiko guztiek ez dute beharra ikur bat, armarri bat eukitzeko. Ez dute behar, zertarako, inork ez daki ez da idatziz ere. Igual Zizurkilen 2 edo 3. Ez dute behar, Tolosan bai. Eta Tolosan nolabait ere erregea sortutako gauza bat, eta handiago izan da, hor jartzen dute, ate sarreran edo dokumentuetan dana idatziz egiten dalako zerbait idazten dute. Orduan, hasiera batean, Zizurkilen ez dago armarririk. Ez dago armarririk, nolabait ere, Tolosatik alde egiten duen arte. Beraz, ez dago armarririk, eta noiztik ni naiz Juan Agirre, Juan de Agirre, Agirre nere baserria, orduan naiz Agerreko Juan. Baina hori hasten da azaltzen 15. mende bukaeran, 16. mende hasieran. Abizenak, bi abizen konturi ez dago beti danik. Igual duela 7 urte ez zuten behar esan hori. Zu nongoa zera, bera da, Aginagazpikoa. Joanes de Aginagazpikoa. Eta horrela sortzen da. Orduan armarria ez dator bat herri baten sorrerarekin. Eta hori da lehenengo gauza. Orain, guztio, gure itxura, gure irudia, eta gure izaeraren zatitxo bat importantea. Eta batzuk esaten dute, ni naiz munduko hiritarra, niri ez zaizki gustatzen bandera, niri ez zaizki gustatzen mugak, baina onartu egiten ditugu gure eguneroko bizitzan. Onartzen dugu nola jazten garen, eta onartzen dugu daudela ikasketa batzuk unibertsitatetan, eta bat oso importantea dira diseinu y marketing. Ez que gure produktu industriala saldu behar ditugu eta envoltorio eder bat eman behar diogu. Ez que kultur jardunaldiak egiteko Zizurkilen behar dugu folieto polit bat nun ikusten dan guztia. Udaletxeko web horria oso itxusia da eta eguneratu behar dugu. Zeta gainera ez da ulertzen eta nola sartu. Orduan beti gaude irudiarekin. Eta orduan, oain, gogoeta hori etorri da Zizurkilera, baditugu, eta hemen PowerPointan ikusiko ditugu, baditugu Zizurkilgo gaur egungo armarriaren nundik datorren zergaitik jartzen duten, eta hori, esplikazio hori oso simplea da, oso xumea da, eta oso nola esaten da, oso herrikoia da, zergaitik erabakitzen dute hori. Baina oso simple. Ez dauka ezer ikusirik garai hartako Zizurkildarren izaera, eguneroko izaerarekin. Eta, gutxi gora bera, hori ikusiko dugu PowerPointan. Eta pensatzen ari naiz, hemen baldin badauka nire ordenagailua, jarriko den neria. Igual nerian ikusten da, ezta? Bai? Ibarrakoek guzti horiek sortu zuten Tolosa. Nahi zutelako, nondik etorri ziren Tolosarrak, zerutik ezian etorri. Zegoen hazkunde demografikoa eta horiek sortu zuten. Eta horren inguruan bizimodu hobeago bat, ezan bakarri nekazaritzatik bizi, eta bat. Orduan, ez da zerutik... Honek izan da? Bai, bere armarria, oso estandarra da. Horrek esan nahi du herri bat, harresi baten inguruan, eta hori islatzen da guztia. Ikusten da hori? Orain, nerian ikusten da, ja? Gaia badakizue, 1512
Nafarroaren konkista, eta horrekin lotuta, eta guri momentu honetan gaur interesatzen zaiguna, gure armarria. Gure armarria, Juantxo komentatuko digu, nondik sortu den armarria, zer den, aldatu deiken edo ez, aldatzen baldin bada inpernuak gugeen edo ez, edo ze pasatzen da indur hortan. Eta hortarako, hemen daukagu, gaur bai daukagula sortzearen, Juantxo Agirre Mauleon, historialaria, arkeologoa, Arantzadiko idazkari orokorra, ikustegia, horreko zerbait. Gaur, gogoan dut, bada azpeitiak idazle bat, Josean Agirre, ari behin irakurri nion, Euskal Herriko euskaldunok baditugula bi meka, bi junbiarreko jakin biharrak, ezinbestekoak. Bata, 20. mendekoa dela, eta da, Gernika. Gernika zer gertatu zen, eta hori guztia. Eta bigarrengo meka, euskaldun honeka, dela, 16. mendeko Amaiur. Zer gertatu zen Amaiurren, non bukatu zen ura. Norbait ez jarri bat imadaki Amaiurretaz, Juantxo Agirre. Berak, zuzentzen du, idatzen du, urtero hor egiten den hor egiten den indusketa Amaiurren, Auguztuko lehen 15. Pentsaten dut zerbait itzingo dula hortaz. Seguru nago, hori esango bagiria, gutzi armarriak eta guazen Amaiurretaz itzitea, behaz hori dutxau izango ditzatekela, liatu dugu, eta liatu dugu, hori da egia, liatu dugu armarretaz itziteko berezi. Seguru, nolabait, kalzadoreak beste izbare, baina Amaiurrekoaz sartuko dugu, seguru. Bai. Maiz egia da. Bueno, egin du leheno gogoeta da. Orduan, lehenengo gauza Zizurkil asko zaragoa da. Bere jatorria ziur aski izango ditu, Burdinarotik etortzen dana, baina ziur aski erromatarkuntza eta gero, duela 1000 urtetik Zizurkil hor dago. Lehenengo aipamenak 14. mendekoak, herri txikia, Elizen inguruan, eta eskualdeko gainerako herri txikiak bezalaxe. Tolosa baino denagoko, dudik ez. Eta Tolosako sorkuntzan zer ikusi izatala. Garai haietakoak oso dokumentazio urritza daukagu, eta nolabait ere dokumentaziorik ez. Ordunik, gogo eta txiki bat egingo dut, ja, leheno egin dut, dagoeneko egin dut. Orduan, hemen, batez ere, ni ez naiz aditu bat, heraldikan ez naiz aditu bat, genealogian eta eszeptiko puntu bat badukat asunto guztionen inguruan. Hasi naiz, hemendik Zizurkiletik etorri dalako gonbite bat, Arantzadiri zerbait egiteko. Eta ikusi dut nire inguruan, eta niri tokatu zain, eta nolabait ere hemen herritik lan batzuk oso sakona egina zeuden. Eta batez ere oso importantea dana, eta armarriaren inguruan eta udaletxearen garapena guztiak bat datozta. Badaude, beste udaletxe batzuek hau baino txikiagoa, eta nolabait ere oraindik ez daukate armarririk edo ez daukate nolabait ere honek lortzen duen hiribildu bezala edo herri bezala izendapen hori. Azkenean hauen nahi dute izaera juridiko bat abantaila guztirik. 14. mendean sartzen dira Tolosarekin, Tolosak ez du jaten Zizurkil. Hasiera batean Zizurkilarrek eta gainerako guztia sortzen badute Tolosa, hauek sartzen dira Tolosan zertarako jauntxoen aurrean aurre egiteko. Eta gero Tolosan barruan, Tolosako kontzeptua kontrolatzen zutenen, nahi zituzten inguruko herri txikiak jarraitzea azpian eta zergak jaso. Eta gogo sartu bazan, gero borondadez atera nahi zuen eta bere izaera lortu nahi zuen eta Tolosatik aldekin. Eta bide horretan beren nartasuna lortzeko garaia lehenengoa da izaera juridikoa. Eta bigarren mailako gauza bat da ikurra, ze ikurra mota. Gu bezala, gu lehenengoa gure nortasun agiria daukagu. Eta hau, halako agiri bat edo halako agiriak ez daude herri guztietan, Tolosan ez dago. Hemen ikusten da
Eta hor atzekaldean daukazue, pues, armarria, no? Nundi datorren Zizurkilgo armarria, armaz inguruko aditu bati ordaintzen dio hemengo udalbatzak, eta lehenengo marrazkitxoa hemen dago. Eta generalki 17-18 mendean Oriako, Bailarrako herri askotan gertatzen dago. Eta Beasainen gauza bera dago. Dago horrelako liburuzka txiki bat, nun horri batean dago dana marraztuta, zer gaitik jartzen dira gauza horiek. Adibidez, Beasainen daude otxoak, izartxo bat eta gaztelutxo bat. Eta hemen kainoiak erabakitzen dute. Eta baita ere, bide batean, 18. mendean, eraikitzen dute Arrizko udaletxe ederra. Beraz, hemengo barrokoa oso hotza da, oso ekilibradoa, oso razionala da, eta fatxadan azaltzen da armarri barroko hau. Oso polita da. Armarri hau badauka beste bat bizkia dana aleikoa. Aleiko armarria antzekoa da. Eta erdian kainoia daude, erdian motibo handiena dago, baina inguruko apaindura guzti hori da barrokoaren azkenengo garaikoa, rokoko, Versalles, Luis Amaseigarrena, peluka handi horiek, dago rokaia, maskorren motiboak, oso polita da. Tipologikoki, arte historian oso errez ulertzen dana eta mugatzen da. Hau da garaiontakoa, no? Garaiontakoa. Eta barrukoa, gero barruan, baduzue beste bat, egurrezkoa, oso interesgarria, igual pixka bazarragoa, eta motibo guztiekin. Azkenean, kainoiak egon behar dira. Batzutan, daude pixka bat gehiago, gutxiago, gurpilekin, gurpili gabe, berdin dio. Berdin dio, zergaitik. Zergaitik jartzen dute hau. Ikusiko dugu aldameneko herri baten arrazoia. Arrazoia simplea dira. Kainoiak zeo zerbait ikusi daukate hemengo populazioarekin edo hemengo herritarrekin? Nire erantzuna da, ez. Zizurkildarrek ez zuten izan olako protagonismo izugarria Belateko bataian. Ez dauka zer ikusirik. Zerekin dauka ikusirik? Erabakiarekin. Garai hartako Zizurkildarrek erabaki zuten hori. Arrazoiarekin edo arrazoi gabe, baino erabaki zuten hori. Zergaitik? Beste herri batzutan gu gera zein da gure nortasuna. Gu herri bezala bestea baino gehiago izan behar dugu. Eta, gu egon ginen Orreagako gatazkan, gu egon ginen Las Navas de Tolosako gatazkan, gu egon ginen beste antzeko ekintza handietan. Gu etortzen gira errege zar batetik, Erromako Zesar batetik etortzen gira. Eta momentu horretan hauek erabakitzen dute hori. Eta atzo hitz egiten Pello Monteano momentu honetan Tolosako udaletxean ari da hitzaldi bat ematen. Pello Monteano historialari nafarra, Nafarroako artxiboan artxiberoa da, euskal zalea, oso zaila da, hori gertatzea Iruñako erakundeetan, eta hobeto irakurtzen duena mundu osoan, planeta Tierra osoan, 16. mendeko idatziak, konkistatzaileen idatzia. Juan de Rena izenako testaferro bat, Konde Mirandaren morroia eta Fernando Aragoikoaren morroia oso ondo irakurtzen du. Eta atzo bertan esaten zian, 1512, gatazka Nafarroako konkista. Espainolak sartzen dira Nafarroan, eta hasten da konkista. Eta konkista eta gerra bat da Irak bezala. Amerikarrak sartzen dira eta 10 urtetan luzatzen da. Momentuz dago gatazka handi bat, dana bombardeatzen dute eta beste batzutan lasaiago. Nafarroako konkista 1512 eta 1522 arte, hor behintzat Nafarroa garaian 10 urte biek oso importantea dira. Noaingo bataia barnen, eta bar, eta horietako gatazka txiki bat, txikia, Belatekoa izan zen. Belatekoa izan zen. Eta han zeuden Gipuzkoar batzuk. Gipuzkoar batzuk, atera zirelan, nola baitere, deialdi batean, jauntxoek deituta, eta Pello Monteanok esaten zian, haztu behar dugu konkistaren rol hori. Zergaitik juten dira Zizurkildarrak eta inguruko Tolosaldekoak Nafarrora? Batzuk agindupean, jun behar dutelako. San Milaneko jauntxoak, edo Lazkaoko jauntxoak, edo hemen
goiti daudenak, eta azpian nekazariak eduki nahi dituzten horiek, pues, gerra garaietan gora joateko edo kortearen edo erregearen aurrean aberasteko eta bere egoera indartzeko aukera daukatelako. Baina hemen dauden baserritarrak beraientzat eta abenduan Nafarroa alderaino joan, nun Iruña inguruan daude Juan Hirugarrenaren erregearen tropa guztiak inguratuta Iruñan eta jale egiten dute, zeta mercenario gehienak, beraiek zituzten mercenario gehienak, Nafarroako errege, Frantziako erregeen laguntzarekin, pues nahiago zuten Alemaniara joan, edo beldurre zeukaten Iruñerrian, Iruñeko kuenkan gelditzea islatuta. Eta orduan, erabaki zuten area joatea. Alemanak eta frantsesak eta garai hartako ejertzito gehienak ziren ordainduta, eta Europatik etortzen ziren. Beraz, sartzen dira espainolak, eskatzen dute laguntza Gipuzkoan, eta nolabait ere, pues beraien artean frikzioa daude, baino Gipuzkoarrak egin dute jauntxoek deialdia eta daude, taldetxo batzuk hoien atzetik joate. Nafarroako tropak eta Frantziako tropak eta mercenarioak ari dira ateratzen Iruñerritik, ari dira Pirinioak pasatzen, eta batzu ja daude pase Nafarroan, eta oraindik retaguardia dago Belaten. Oso luze mugitzen dira, mugitzeko guzti hori 6 egun pasatzeko. Eta nolabait ere, talde handiena, ja beste aldean dagoena, atzekaldean daude lanskete aleman batzuk kainoiekin. Eta hoien gainean sartzen dira, hoien kontra, beste euskaldun batzuk. Eta lansketa segitun juten dira, eta usten dituzte kainoia. Eta baten bat, barranko batera botatzen dute, eta orduan harrapatzen dituzte kainoia. Eta erregearen alde egin dute. Baina batez ere jauntxoek eragin da. Beste adibide bat ulertzeko hobeto, Gerra Zibila. Zenbat napar etorri ziren honea derrigorrez. Edo gero hemen frankistak sartu zirenean, zenbat harrapatu zituzten hemen Frankoren gudalostera eramateko. Hori duela 76 urte. Pentsa zazue duela 500 urte. Orduan, kontestu horretan, erantzuna da Zizurkildarren izaerarekin, Zizurkildarren parte hartzeak, zikan, 3. mailakoa ez da arrazoi bat. Ez da arrazoi bat kainoiak asaltzeko. Eta gero jarraituko dut honekin. Hori da importantea. Eta hemen armarri honetan baldin bat zegoen zerbait errepresentatiboa gure herriarena hori mantendu beharko zan, baina honek ez dauka ezer ikusi. Igual baten bat, bi egon ziren, baina hori da nola baitere akzidental edo 2. mailako, 3. mailako arrazoi bat. Eta momentu honetan 2012an gu hemen gaude, zuek hemen zaudete, eta gogoeta bat egiten da. Gogoeta bat egiten da zilegia dana eta zuzena. Zeta gu ja daukagu formakuntza historikoa guztio gaude alfabetatuta, guztiok irakurtzen ditugu prentsak eta era guztia daukagu espiritu kritiko bat, eta esaten dugu urteurrena dala, duela 500 urtekoa. Arrazoi kulturalak ditugu, armarri honetan azaltzen dana aldatzeko. Zeta pensatzen dugu, muga guztien gainetik euskaldunak garela eta mankomun gauza asko ditugula kulturalki. Politikoak, zilegiak dira, zuetako bakoitzak izango du ideologia bat. Eta esango dezue, ez, guk herri bat eraiki nahi dugu, Europako beste herri bat gainerako guztie bezala. Zilegia da, hori da, zuek gaur egungo erabaki zuzena bat. Eta beste arrazoi bat, praktikoa. Adibidez, askotan gertatzen da. Ikurra hau, gauza gutxi saltzen ditugu enpresa honetan, zeta ikurra zarkituta dago, eta ez du funtzionatzen, bezeroek ez dute ulertzen eta aldatu egiten dute ikurra. Eusko Alderdi Jeltzaleak, oentxe bertan aldatu du ikur txiki bat, esan da aldaketa txikia, no? Daukate ritmo motela batzutan. Baina ikurrak aldatu dute, ikur hori, transizio garaian sortu zutena eta egin dute degradazio txiki bat. Zeta nahi, pensatzen dute, beraien estudioen arabera, bozka gehiago lortuko dituztela modernidade puntu bat, kanpaina politiko guztietan lortzen dira edo bilatzen dira ikur ezberdinak, eta ikur identitario baten beharra.
ikur identitario baten beharra. Zeta, zizurkilu armarria ikusten dugunean, nork ikusten du kainoi horietan edo armarri horretan zizurkil? Igual, hemen izango da adituren bat, edo historiazale bat, ni arkeologa izan da, edo historiazalea izan da, ez dut ikusten ikur horretan zerbait zuek bezala, herri bezala, kamiseta batean eramateko, ez du funtzionatzen, udaltzaingoan atean, edo hemen kanpo aldean, inork ez du ezagutzen hori. Orduan, arrazoi ezberdina daude, momentu honetan, gogoeta txiki bat egiteko, eta hori guztion begibistan eukitzeko. Hor gelditzen da, eta egia da, Euskal Herri osoan dagoen armarri bakarra bere osotasunean Nafarroaren konkista aldarrikatzen duena da, zizurkil. Zue zarete bakarra. Zue zarete bakarra, eta gogoeta hori egin duzue. Hori da bat. Eta kainoiak. Bueno, pues zer nolako kainoia zeuden. Peio Monteanok atzo, pasau zizkian iruditxo hauek, pentsazazue Amaiurrera kainoiak eman zituztenean, gurdikadak ziren, baina bakoitzan 2 pare edo 3 pare hiriekin. Ikusteko, kainoiak horrelakoa dira, eta da iraultza teknologiko bat. Lehengo gure gaztelutxoak nolakoa ziren, olakoak, albizturkoa, hemen ikusten duzue, hori dago Ermiozabaleko magaletan, Urkizuren goikaldean, eta gelditzen dien aztarnak horiek dira, eta hori da 14. mendeko Alaiza herri txiki hortan bizi ziren euskaldunek marraztu zuten gaztelua, eta oso argazki zuzena da. Adibidez, hemen ez daukagu gaztelurik, eta Alaizan ere ez dago gaztelua, baina hemen baldin balego halako gaztelu bat, ikurra edo ikur berri bat sortzeko, hau dira Nafar gazteluak, baina nik esaten dut hau, zetamen beti zeuden geziekin, harriekin, lantzakin, teknologia militarra kontrolatzen duena, kontrolatzen zuen inguruko herrien dinamikak eta aberastasuna eta bar. Eta bapatean etortzen dira kainoi mota hauek. Eta zeintzuk ekartzen dituzte, nondik etortzen dira, Italiatik, Alemaniatik, eta zein da garaiko ejertzito honena, espainola. Dira, munduko honena, konkistatu zuten, Oran, konkistatu zuten, Italiako hegoaldea, egon ziran Milanesado aldean, Europako Alemania eta Holanda aldean, baita ere Aztekak, Inkak eta Hego Amerikako erresuma guztiak nola baitere akatu zituzten, baina arma hauekin. Eta nola baitere, lehenengo aldiz hemen ikusten dira halako arma beraien eskutik, beraientzat harridura. Orduan hori da poterearen ikur bat, eta horregaiti baita ere, zizurkilarrek bere momentuan esaten dute, hau hain poderotsua da, hain tal, eta guk izan genuen izugarrizko garaipena, hasten dira, burua berotzen, eta hortik etortzen da izkala. Nun erabiltzen dute baita ere, aurreko alditan hori, baita ere, Amaiur gazteluan, beak esan du, ateratzen du, jak esan diazu, ateratzen du. Hau da, Amaiur gazteluak, hemen gaude lanean, gara egunkariak duela gutxi ateratako halako marrazkitxo bat, bertan ikusten dira, nola baitere, ez lehengo erdiaroko arresi altuak, baizik eta baita ere baluarte modukoak, eta bertan jartzen dituzte artilleriako elementuak, eta bertan azaltzen dira, lehenengo aldiz, gure arkeologiaren historian, behintzat Pirinioetan edo Nafarroarekin lotuta, kainoi bola horiek. Belate garaiko moduko kainoiak, horiek dira, azaldutako batzuk, ja horrelako 6 ditugu, 14 kilo 900 gramo bakoitzak, burnia da, mazizoak dira, eta aurkitzen ditugu, zonalde hauetan, aurkitu ditugu arresi honen kontra, eta, beste aldeko zonalde batzutan. Hori ikusten dan bezala. Orduan, belateko kainoiak, hemen azaltzen dira, gure armarri hontan azaltzen diran moduko kainoiak eta bere proiektila. Leno, atera dudan marrazkitxo hori da, hemen Donostiako gazteluan, Urgul mendian, dago, baita ere 16. mendeko kainoi eder bat, eta
justo Zizurkilgo armarrian azaltzen diren hoietako moduko bat, gurpilik gabe, beti daukate oinarri bat egurrezkoa, eta hori da, ne ustez Euskal Herrian konserbatzen den bakarrenetako bat, brontzezkoa. Eta guazen beste gizarte handiago batea, Gipuzkoa. Bost Bailarra, alde batean daukau Bizkaia, bere jauntxoarekin, beste alde batean Nafarroako Erresuma, eta momentu batean ja, 1200 urtetik, 1500 bitartean, hor dinamika bat sortzen da, eta ja 15. mendean nola baitere entidade juridiko-politiko bezala, hor hasten dira lehenengo urratsak. Eta lehenengo urratsak dira iraultza soziala eta ekonomikoa. Jauntxoek mantendu nahi dituzte nekazari guztiak, artzai guztiak bere azpian. Eta erresa da, ni naiz zu baino gehiago, zeta nik borrokatu nuen Las Navas de Tolosa zen erregen alde. Ni egon nintzan Nafarroako konkistan. Ordu ni naiz zu baino lehenago, ni egon nintzan Orreagako gatazkan. Horregaitik ni naiz Borboia, ni naiz Lazkao, ni naiz Gamboa, ni naiz Oinak. Baino zuek zarete arrastoa bat. Ez duzu ezertarako balio. Bizitza osoan horrela eta eskonduko zara gu nahi dugunarekin. Eta baten bat sartzen bada nerekin area. Ordainduko dizu bazkaria. Eta neguan ere bai, izorrai zu nirekin. Eta hori da. Eta dago konfliktori. Eta 15. mendean, bando gerran, nola baitere, hiribilduak, anteiglesia guztiak, Gipuzkoako hermandadea, guzti horiek menderatu zituzten jauntxoiek. Eta bidali zituzten kanpora. Bidez, Igartza, Beasain, berdin. Hango senarra, kanporatzen dute, bere dorretxe guztiak botatzen dituzte, eta sortzen da Gipuzkoa bere batzarrarekin, bere parlamentu txikiarekin, Holanda bezala sortzen da horrela. Larramendik esaten zuen, la República de las Repúblicas. Sortzen da hori. Eta handik, 20 urtera, Nafarroako konkista dator. Eta hemengo jauntxoek eraman nahi dituzte hemengo nekazariak area. Oraindik indarra daukate. Aldaketa horiek, naizta garaipena izan, pixkanaka joten dira. Eta komunikabideak eta aginduak ez ziren gaur egun bezain harinak. Eta horiek eramaten dituzte eskualdekoak harrapatzera kainoiek, belateko kainoiak. Hoien nahi dute berriz ere protagonistak izan, zeintzu ziran gerreroak, jauntxoak, zeintzu ziran langileak eta bizitza osoan baratzan edo mendian hartaldearekin bere azpian zeudenak. Edo, berari kontrolatu nahi zituzten kontzejo guztiak. Hor dago beste gatazka bat, ez da bakarri Nafarroako konkista. Eta horregaitik, berriz ere, zer egin zuten Zizurkilarrek? Pues bere jauntxoek edo bere loturak, elainen loturak, pues bueno, agintzen zutena, no? Eta Gipuzkoan, nortasun hori lortzeko armarri bat behar zuten. Eta hau da, nola baitere, 16. mendeko erretaula bat, hau dago San Francisco Elizaren ondoan, Tolosan, artxiboan, eta Joan de Antxieta egin zen. Hemen ze ikusten da, berai behar zuten zerbait, ni naiz Gipuzkoarra, ez naiz Naparra, ez naiz Bizkaitarra, erromatarren kontra borrokatu genuen. Eta aginen, ostoa jaten genituen, errenditu baino lehenago nahiago genuen gure burua akatu. Porque gu batez ere noblezia eta horrela. Eta baita ere kainoiak hartu genituen. Eta hemen isladatzen da Gipuzkoako armarria eta hori. Eta guk besteak baino gehiago borrokan. Borrokan besteak baino gehiago. Handik, 2 mende geroago, 102 urte geroago, Zizurkilen gauza bera esan zuten. Gu behar dugu gure nortasuna, gure arrotasunaren zerbait, eta begiratu zuten Gipuzkoako armarriari, segurazki hemen egongo zan baten bat, eta esan zuen, bai, gu egon ginen bertan, belateko batailan, eta horregaitik jarri zituzten armarrioiek. Baina, beste gauza bat, armarriak ez dira behin betikoak, monarkiak ez dira behin betikoak, ez gaur egungoa, ez da ere, sinistu behar dugu. Hori horrela da. Eta armarriak bere bilakaera izaten dute. Orduan hemen, zarrena, Gipuzkoaren zarrena, ikusten da itsasoa edo ura, eta
hiru haginak, hiru arbol, lurraldetasuna, berdea, basoak, itsasoa, eta nolabait ere goran bazegoen erregea. Erregea, Enrique Laugarrena, oia interpretazio ohikoa, etorri izan pixka bat laguntzera. Eta gero ja, jartzen dute beste zatitxo bat, beste kuartel bat nun azaltzen dira kainoiak. Eta hori mantendu da, harrotasunez. Baina, bai, 1979an aldatu zuten eta kendu zituzten gaineko gauza guztiak. Zergatik? Eta garai hartako gizarteak demokratikoki bere burua jotzen zuen ezintasun guztien gainetik errepublika zalea. Erregeak ez ditugu nahi, gainera arrotzak badira, beraien ez dute esaten, baina horrela erabaki izan, eta gero kainoiak. Euskal Herrian gaude, eta ez ditugu jarriko barneko gatazken sortutako ikurrak, nazioarteko politikangatik sortutako gatazken ikurrak. Eta, adibidez, Gipuzkoako armarria oso oinarrituta dago, artelanak daude, asaltzen dira hemen, asaltzen dira Espainiako unibertsitateetan, Madrilgo gortean, eta denetatik dago. Eta beno, hemen ikusten duzue, hoietako batzuk, ekarri ditu besterik ez, eta erabaki izan aldatzea. Eta ez da ezer gertatzen, zeta ikusten zuten, gizartearen ordezkariak ikusten zuten kainoiak eta erregea ez ziren representatiboak. Eta aldaketa hori egin zuten. Eta alderdi bakarra dagoena gaur egun horren kontra alderdi popularra da. Eta gaur egun, hemen ikusten dituzue, indarrean daudenak. Goran, hiru zuhaitzak, itsaso batean, eta beran askotan ikusten duguna. Eta bestea hor dago. Artelanak badira, ez dira suntsitzen. Eta horiek mantentzen dira diputazioan. Alde batean dauden pintura ole horiek, eder horiek, mantentzen dira diputazioan. Eta hemen daukagun armarri eder hori goiko udaletxean, izugarri polita da eta bertan mantenduko da. Bertan mantenduko da, eta patrimonioa da, hor dago, ziurazki, inoriaia ez dio begiratzen, baina osotasunean egin zuten eraikuntza hori. Baina gero, eguneroko bizitzarako, gure paperetan, gure eraikuntzetan, gure folleto guztietan, beste erabilidad dugu. Eta beste bat, gu arkeologian gabiltza, baina ez bakarrik paleolitokoa, Gerra Zibilaren inguruan. Zer erabaki zuten, 1926an? Nolabait ere, gobernu bat sortzea, udaloste bat sortzea, eta ikur bat sortu zuten. Eta Eusko Jaurlaritzaren ikurra hoiz esan. Hegoaldeko 4 probintziak, bere ikur guztiekin, eta Gipuzkoak ez zituen kainoiak. Ez da erregea ere. Ez dira bakarrik 79koak. Gure aitona monek holaxe nahi zuten. Gure gurasoek horrela nahi zuten, eta guk ere bai, orain gure Gipuzkoako armarria horrela nahi dugu. Zeta ez gatoz bat, nahiz eta historikoki kainoiak izan, eta 15. mendea erregea, ez gatoz bat horrekin. 1513an jarri zituzten kainoiak Gipuzkoako armarrian, guk orain esaten dugu Gipuzkoako armarrian ezetz. Eta ez da gaur egungo gauza bat. Eta horiek dira, hain zuzen ere, elgetan aurkitutako gorpu batzuen inguruan horrelako gerrikoko ebila bat. Hain zuzen ere, Ibarretxe lehendakariak atera zuena prentsaurre batean. Horrela. Ez daki Sanzek ikusi zuen edez, baina igual Gartzelan sartuko zuen, zeta Nafarroako armarria dago bertan. Eta gaur egungoa indarrean dago hau. Zeta Garaikotxearen garaian, eta Ramon Rubialen garaian, Consejo General Baskon, Nafarroako katea zeuden hor. Baina gizarte aldatzen da, eta Nafarroako UPN-eko gobernuak sartzen du auzitan, eta Espainiako tribunaletan esaten dute, kendu behar da, eta gorriz jartzen dute bakarrik. Ertzaintzako kotxetan askotan ikusten duzuen moduan, edo telebistan, eta zergako paperetan, beti, no? Eta hau ere bai, ez zaio gustatzen
Nafarroako eskubitar oiei, ez dut dira txagoa. Beste adibide txiki bat. Iristen gera Anoetara, eta Anoetan, Anoetak Zizurkilekin muga egiten du, ez gara joan behar oso urrun, hau da bere armarria. Pentsa ezazue ez gaude elizan, gaude udaletxean. Eta goran daukagu baita ere erregearen korona, guardia zibilarena. Eta ez dago erabaki bat, ez daukate zuek daukazuen agiri politorik. 19. mendea ikusten dute Zizurkilera eta hori daukate kriston armarria, kriston udaletxe arriskoa, eta armarria landuta, eta gainera erakutsi digute daukatela paper batean kolorez eta duela ez dakizen bat urte armarri bat. Eta Zizurkilen zeukaten hori, arkumea evangelioen gainean eta hankatxo tartean gurutze bat, Agnus Dei, Europako mendebaldean dagoen guztia. Zergaitik, gu behar dugu armarri bat, eta biltzen dira, eta paisa beraiekin batera, porque bizilagunak dira, egoten dira edaten eta gauza gehiago egiten, noski. Eta, ze jarriko dugu? Pues gure patrulla San Juan bada, pues jarriko dugu hori. Porque ez dakite zer jarri. Eta horrela sortzen dira gauza. Eta momentu batean, Anoetarrek esaten dute, eske, gu nahi dugu zerbait, gure izaerarekin bat, gu nahi duguna, eta modernoagoa, eta bar. Eta orduan, erabakitzen dute sortzea prozesu bat zuek bezala, eta hasten dira gogoetak egiten, eta bertan parte hartu genuen, ni eta Mikel Erraktin, eta kukua dira, netakoak, kukuak, gero, erreka, hori ibaia, beraientzat importantea da, Basagai menditxoa da altuena, eta Basagai mendiaren goikaldean badago herri zarrena, Burdinaroko herriska, eta orduan pentsatu genuen, eta egin genuen gogoeta bat, porque etzekiten ez da zer jarri. Pixka bat, tradizioari jarraituz, eta Gipuzkoan mendia, beti daude ura, kasu honetan Oria ibaia, nola baitere gure Amalurra, dago mendia, eta Oria ibaia, eta Amalurraren gainean, gure historia eraiki dugu, eta gure historia oso zabala. Zeta zuek Zizurkilen ez daukazue Burdinaroko herriska bat, eta gu daukagu hori, eta Tolosan ere ez daukate, eta ez dugu gaztelua jarriko dugu, nola baitere irudi, nahiko eskematikoa Basagain herriarena. Menditxaren gainean, gure historia. Eta guzti horren gainetik gu pasatzen gera bizitza honetan. Belaunaldi pasatzen gera Amalurren gainean, gure historia egiten, eta gu kukuak gara. Eta goran dago kukua egan egiten. Eta hau erabaki zuten, gidoi hori lortu zuten, pentsatu zuten, gutxik gara bera hortik oso klasikoa da, Eta joan ziren Tolosako diseinadore baten gana, eta, hau erabaki zuten. Eta gaur da eguna, non, sudatzainek, eta guzti hori zabalduta dago. Beste bat, ez da oso errealista izan behar. Leioan, ikusten duzue, hor goikaldean, alkatearen, Eneko Arrobarrena, gaur egun, oraindik alkatea da, eta 2005an oraindik ze armarria erabiltzen dute. Errezena, gaztelutxo bat, herri bat garelako, eta Bizkaian egon da, arbola. Eta arbolari beti jartzen diote gurutzea, jatorrian ez zegoen. Eta aldamenean ez dut oso ondo ikusten, ez dakit, animali bat izango da, baina ez zuen funtzionatzen. Eta erabaki zuten aldatzea. Eta egin zuten, hori ez dakit prozesuan nola igo zuten. Igual, 18.000 euro gehi da, posible du udal batek, zuzenean kontratatzea. Ekarri proposamen ezberdinak, diseinadore ezberdinei, eta erabaki zuten hau egitea. Eta bere armarria, hori da, Iloroko aldizkaritxoa, eta Leioa, ele horrekin, erabaki zuten hori, gu gera Leioa eta bertan daukate izugarrizko kulturetxe bat, polita, handia, kristalezkoa, itzela, kultur Leioa deitzen da. Kultur Leioa, hori joku horrekin, eta erabakitzen dute halako armarritxo bat.
oso eskematikoa. Eta Bilboko inguruko guztiek eta inguruko bizilagunek, beste udalerritakoek, segitun identifikatzen dute. Ez da armarri bat hola gauza askorekin eta inprentara emateko zaila, erabaki zuten hau. Beste armarri batzuk oso zuzenak dira. Ilurtzunek erabaki zuen baita ere beri aldatzea. Zeta beraientzat eta gaur indarrean dagoena da hori, bihaitzak, ez bihaizpak, dos hermanas, eta baten pensatzen badu ilurtzun, ez dakigu herrian nolakoa da, pasatzen gera hortik, baina beti daude hor, muga fisiko bat bezala, beti hor daude, eta beraien armarrian hori jarri zuten. Eta gero inguruan ze jarriko dugu eskateak, porque Navarra tiene cadenas, las de dentro son las de nuestras y las de fuera son impuestas, ¿no? No voy a cantar. Eta hori erabaki zuten. Eta Gernikan zein normala da, Gernikako arbola. Ez que hori, hola da, no? Ez dago betidanik horrela izan da, naiz eta atzekaldeko kioskori neoklasikoa da. 19. mendearen lehenengo erdikaldekoa da. Baina, funtzionatu du eta jarri dute atzean greziar templo bat, arbola bakarrik izango zen bere garaian. Baina, orain guztiok gure buruan eta bere herriaren armarria horrela isladatu dute. Beste bi adibide, Ibarra, Tolosa ondoan, beti izan dute, Ibarra, Tolosa, beti menpean, Tolosa gaztelutxoa, hiribildua, beraiek zeukaten beste gaztelu bat, ruinatan bezala. Inork ez daki nundi zetorren. Eta egin zuten halako konkurso bat, eta Antxona Agirre Sorondok irabazi zuen, eta egin zituzten halako bi mendi, izango da Belabieta aldera, bestea Erroizke, eta erdian Errekatxoa. Eta Mendaron ere bai, erabaki zuten, independienteak izan. Debatik alde egin, Elgoibarretik alde egin, eta ja, ez dakit, bestea, Zumaiak izango zatitxo bat, gara hartan. Eta 83an independienteak bihurtu ziren, eta behar zuten ikurtxo bat, ez zeukaten denbora, eta Mendaro bizatitan dago, eta erdian zegoen zubi handi bat, eta hoixe bera izan da honen ikurra. Bilboko armarria bezala, San Anton edo Atletikekoa baita ere da, no? Ez dauka hor. Orduan, erabaki zuten hori. Beida, eta honek dauka zer ikusirik zuekin eta bila honatarrekin, zeta nola baita ere egin zuten hau, handik urte batzutara zubia bota zuten. Talameneko batzuk, egin zituzten manifestazioak eta bareta bat, eta goratzen du, kargak eta guztiak egon ziren, eta zubia bota zuten, uholdeak zirela eta hemen gauza bera gertatu zen. Zubiarekin gora berak egon dira, urte askotan zehar, nire bai partaide izan naiz, era guztietakoa, eta udalerriak utzita, eta nire etxeari, nengoen hau egiten da pentsatu eta Arantzadi, behira, zei kurra egin zuten, 1947an, Txindoki mendia, dago nola baitere sugarra bat, Txontxorretik, eta horrela egin zuten. 3 bat, zeta frankismo garaian, guztia debekatuta zegoen, eta orduan gu egon ginean, Real Social Bascongada de Amigos del País, 3 bat, 18. mendean sortu zuten lehen hori. Eta hori zegoen, eta gero jatorri zan, Eduardo Txillida, eta Eduardo Txillidak egindako lehenengo ikurra korporatibo hause da, eta mantendu indana, altxerri isturitzeko kobazuluen dauden gauza batzuk ustartu zituen, eta geroztik hau mantentzen dugu. Oso merkea da, ja ez daukago horik aldatzeko, nola baiteren gurea sentitzen dugu moduan, eta hor dago, gero xago, Txillidak egin zituen ikurrez berdinak. Testora Pronistia, Euskal Herriko Unibertsitatekoa, baita ere Kutsarena, guzti horiek egin zituen baino lehenengoa, hau egin zuen. Eta gu mantentzen dugu, edo beste batzuk, ikurrak importanteak dira, prehistoriako aditu batzuek esaten dute, kobazuloetan, pinturakin, margoekin dauden kobazulo hauetan, beti daude nortasunezko ikur batzuk, eta hori dira klan edo gizatalde baten ikurra, hemen zaldia daude, Ekain eta
eta Ekainberri, erreplikan, erabaki zuten egitea horrelako ikurtxo bat. Eta heraldikaren historiak eta banderak gauza berriak dira, nazioen bandera, eta 16. mendean, 17. mendean, 18. mendean, iraultza frantsesa etorri arte, edo Amerikako iraultza etorri arte, Amerikako independentzia, erregia ziren lurraldeen jabeak. Eta adibidez, hemen daukagu Enrique, gure beste errege bat, eta eskondu zen Angulemeko Margaritarekin. Eta eskondu zanean, Enrique honek zeukan 11 urte gutxiago Margarita Angulemakoa baino gutxiago. Eta opari bezala, oparitu zion Biblia bat, eta Biblia zegoen dekoratuta. Eta oso polita da, porque, zeta bertan ikusten da Enrique, jantzita, hor dago atzekaldean emakume taldetxo bat, hor dago Margarita, eta esaten dio, Margarita bat topatu dut, eta nire bihotzaren erdian zaude dagoeneko. Eta oparitzen dio, halako Biblia bat. Baina guretzat interesgarria da, zeta da, Nafarroako errege bat, belateko bataiatik, 10 piko urte, geroxeago, eta bertan azaltzen da armarria. Eta armarria da, bere armarria. Bea hiltzen danean, armarri horrek jazdauka zer ikusirik. Igual, bertan azaltzen diran lurrak eta senyorioak eta bar, sakabanatzen dira. Eta bertan, armarri horretan ze azaltzen da. Nafarroako zatitxo bat, albrete zituzten lurrak eta lur barruan zeuden subdito guztiak eta nekazari tartzai guztiak bere menpean, Aragoiekin lotura bat zeukan, Fua Behar, baita ere, Bigorreren jaunherria, Ebreu horietako bat, Leon eta Gaztelako lotura batzuk zituzten. Eta hori da, garaiatutako Enrique, hirugarrenaren nolabait ere armarria. Bera hiltzen danean, bere ondorengoak beste armarri bat egingo du. Armarri guztiek ari dira aldatzen. Jauntxoen eta erregen armarriak aldatzen dira. Hiltzen da Felipe Bigarrena, eta bere alaba bertatik usten dio beste lurralde bat. Eta sakabanatzen da nolabait ere armarria. Eta bilakaerak aldakorrak dira armarriak. Eta jatorrizko interpretazioan denetatik dago. Hau da, sinpletasun batekin, Nafarroako armarriaren bilakaera bat. Garai batean, zer da hori? Batzuek esaten zuten, soldaduak eramaten zituzten armarrien rematxeak, bikrucifera, izar bat bezalakoa, gero azaltzen da bestea, gero kateen asmakuntza etortzen da, eta duela en urte baino gehiago ez, ja sortzen dute armarri hau. Eta armarri honen gainean berriz ere dago Espainiako koroa. Eta gaur egun ofiziala dana da bekoa. Baina gartxotek, segurazki ikusi dezue pelikula, eta baduzue liburua, beste atzerago juten da, eta atzera joaten, interpretazioetan, azkenean ez dago ezer idatzita. Eta hor dagoen ilargi erdia, izartxo moduko hori, naturarekin lotzen gaitu. Beran dauden hiru horiek, loretxoarekin dagoena, uste dagoela Luterako katedralaren goiko nerbadura batean. Eta hau da, gaurko argazkitxo bat, goran, nagoni, 3 amaiurtarrekin eta laurralgo beste batekin, eta amaiurko argorri bat jarri dugu, Nafarroako etorbidean Tolosan, eta hor dagoen parkea izenik gabe, guain deituko diogu Amaiur parkea. Zeta hori zan, Errepublikako etorbidea, baino Nafarroako erreketek sartu zirenean, jarri zuten Nafarroako etorbidea. Eta 1978an, lehenengo udalarekin Jokin Gorostidi, Iñaki Linazasoro, horiek ezagutuko dituzue, erabaki zuten Calle División Azul, Udari kalea. Avenida Madrid, Araba etorbidea. Barrio Columna Sagardia, Siberua auzogunea. Avenida Navarra, Avenida la República Sana, maite duan beste Nafarroa ez dugu aldatuko, ez zuten aldatu. Eta mantendu da gaur egun arte, eta aldamenean zegoen lur
horrek ez zeukan izenik, eta gu beste nafarro bat aldarrikatu nahi dugu, eta honia etorri ziren naparrek fusilatu zituzten lehenago beste napar batzuk. Eta orduan, jarri dugu, harri hori, Bartango udalak oparitu diola Tolosari, eta bertan dauden ikurrak, eta horregaitik ateratzen dut hau, ikurrak, heraldikoak, edo nola baitere jarraitzen dute hori, naturarekin lotutako guzti hori, eta hemen, ikusten duzuen moduan, ikurtza hauek baitare azaldu zaizkigu, botoi batzutan, mendikuteko gazteluan, eta dira zaharrenetakoak. Izar moduko horiek, Nafarroako armarriak eta beste udalerri batzutan daude. Hori ikusten dituzue, botoi horiek, hemen albisturren aurkitutakoak, garai hartakoak. Eta gero, ikurrak berriz ere errepikatzen dira. Hemen adibide batzuk besterik ez daude, lehoiak. Lehoia da, aspertzeko modukoa zenbat tokitan daude, Flandesen ere bai badaude batzuk oso politak, baina, Rastafariek ere bai erabiltzen dituzte, eta, Iruñekoa, Siberukoa eta guzti horiek ikusteko, zergaiti lehoia, zeta da, nola baiten naturaren animali basatiena. Zergatik kainoiak, arrazoi antzekoengatik. Eta baita ere, ikurrak naizta animali berdinak izan, esan nahi ezberdinak dituzte. Arranoak. Gure Telesforo de Monzón maiteak sortu zuen beko arrano beltza, eta hori, goiko dokumento batean oinarritua, baina bero beste batzuk, hau da el lado oscuro de la fuerza, izan dezakegu, beste nazkagarri batzuek, sortu zituzten beste horiek, Eta, esateko, arrano ikusten dugu, Erniozabaletik, eta, askatasuna sortzen da gure buruan, eta bat, eta, bukatzeko, besterik gabe, zitanik azkenean, momentuz, gure txostena egin arte, eta txostenean, Papello Monteano gonbidatu dut parte hartzeko, benetan esateko, eta behar da, gehien dakiena belateko gatazkari buruz, eta nik esan dizuen lehenago, Zizukildarrek ez zutela ezer ikusirik horrekin edo baten bat, baina beraintzat ez da ezer, hori da lehenengo gauza bat, eta iruditzen zait bera parte hartzea oso importantea da, eta bera gainera, eta gu berarekin edo bera gurekin ados dago heraldika lege guztien gainetik borondatea. Orduan, garai bakoitzeko pentsamolde eta gizartearen isladak dira ikurrak. Hemen dauden kainoiak, dira garai hartako, Zizurkildarren nola baitere errepresentazio txiki bat, garai hartan, sinisten zuten, hundiak izateko, gerran oso adituak izan behar zirela, eta nola baitere, arzaina hundiak egin behar zituztela, eta aldakorrak dira. Ikurrak aldatzen dira, ez dira behin betikoak, eta beraiek erabaki zuten, borondade batean oinarrituta daude, Enrike Hirugarrenak edo garai hartako Zizurkilgo batzarrak hartutako erabakia. Eta beste kontu bat eduki behar duguna edo eduki behar duzuena oso garbi. Naizta erabakia zuek hartu, jakin ez dira behin betikoak, eta zuen pentsamoldean islada izan, batzutan guzti hori naizta bete, igual ikurra ez da oso arrakastatsua izango. Adibidez, Anoetakoa, barneratu dute, oso polita da, gidoia oso ona da, baina lehenengo golpean, ikusten dugunean urrututik, igual ez da sartzen begia. Orduan, nire ustez, herri bezala, garbi baldin badukazue, eta nik hala ikusten dut, hitzein dudan arabera, aldatu nahi da hori, urraz bat eman nahi da. Baina hori ez da nahikoa. Jakin behar duzue, zer transmititu nahi duzue horrekin. Bakarrik identifikatu, bisualki identifikatu, eta jakitea, hori gure udala da, gure herria da. Edo beste irakurketa sakonago bat ikur horren azpian, hori jakin behar duzue. Eta hori da daukazuen zaiena. Zeta hemen batzuek landu duzue oso ondo, nundi nora datorren armarria eta bat,
ni ez nahi sartu gehiegi historia horretan, zeta ondo justifikatuta izango da historikoki nundi datorren armarria eta bar. Baina aldatzeko behar da diputazioaren baimena, behar da prozedura bat, eta prozedura horren aurrean lehenengo gauza hau batez nahi dezuela, borondarea dagoela, iniziatiba zuena dagoela, baina zer ekartzen digute horren ordez. Eta horren ordez eramaten duzuena eduki behar du kalidade txiki bat, edo zer gauza ez dute onartzen. Kalidade txiki bat justifikazio aldetik, estetikoki ere bai, eta momentu honetan saiakera handiena zuentzat horiek dira. Parte hartze prozesu hau eta gero proposamena. Eta ni horretan ez dakit. Eta bain zuen txanda da, pertsonalki iruditzen zait gaurko gizarte moderno batean eta gu ditugun sinismenekin bide honean zaudetela, baina orain da beste urratsa hori. Bakarrikan, aipatu fase honetan gaudela, ulertuko duzue suertzea dugula, holako aholkularitza izateko, udalak, udaletxeak aholkularitza hitzartu edo hitzegina edo lotuta dauka Arantzadirekin, Arantzadik aholkatzen gaitu bide honetan, eta kaso honetan, gu gaude hori fase honetan, Pantxok esan du fase honetan, sozializazioa, divulgazioa, parte katze honetan, erabakitzea denon artean aldatu nahi dugula. Nik uste dira barneatu zamara dugula, aldatu nahi dugula, erazoain sartuko gineateke beste fasean, aldatu behar baina zertarak, Pantxoko bintatu duen bezala. Deialdi abiztiko dugu, estetika munduan edo pintura munduan edo irudi munduan gaitasun txiki bat erakutsi duten herritarren artean, oie galazokareko ditugu, baina aparte deialdi orokorra ingo dugu, eta hor guztion artean idea batzuk abera aterraz ditugun eta horrekan zer sortzen den. Horrekin guztiarekin sortuko izateke proposamen bat, eta proposamen hori gero udaletxeak bere egin behar du proposamen hori, eta onartu ondoren diputazioa, jungo litzateke hau, proposamen hori, baina iristen gera hortan, iristen gera abenduan. Beraz, epeetan ondo gabiltza, abenduan iritsuko litzateke. Abendurako prozesu administratiboa ez dago bukatuta horretik. Horretik ez dugu ofizialki armarria, baina udalak bere izan nahi duen armarri hori badu, eta udalaren atribuzioa da logoa egitea, logo simple bat egitea. Normalia erabiltzen dena logoa da ez armarri ze hori. Konposio elegante hori, gero logo bat ateratzen da. Diputazioa, pentsatu Foru Aldundiak, bi erraldoi horiek, eta gero logo simple hori. Logo simple hori guk abendurako dukiko dugu, eta belateko abenduan da. Abenduan izan zen, bostun urte abenduan ingo dira. Eta hor, egin nahi dugu bigarren txanda, bigarren sekuentzia, bigarren ospakizun edo buelta eman asuntuari, belate denia, belate eta zitzitea. Orain gehiago armarria da, orain gehiago da mila bostun damabi hori guztia, baina gero belatetaz, eta luego, komentatzen dukeen hori, perfecto abendurako, perfecto abendurako, gero etorriko litzatik, eitzingo dugu, baina hori. Beraz, bidean gatoz, alkatea egizu dukagu, ondo ernetz, da, Jose Maria, alkatea, Jose Maria dugu, eta bai, alkatea eta zinegotzi eta hemen batzuentzat. Orduan, goaz bidetik, zure laguntza izenbeko dugu bero ere. Galderarik balimo zure galdetu, eta, desde luego, nahi eskartu besteik ez, hitzaldi benetan amenoa izan da. Eskatu denion, baina benetan amenoa, polita izan da, solaia. Eta, zizurkiko kultur batzorren izenean, eta gude Bernardoren izenean, eta bara, eskarrik asko, denoi eta berezik kontxori eskarrik asko, eta galdera digo bai zuen, bazkari? Bi gauza, bi gogo eta txiki.
Antxoni Zagirre alkatea zanean, Tolosan, ni parte hartu nuen halako prozesu batean udal logoa lortzeko. Eta, bueno, etorri zian 57 proposamenera guztietako, 8 urteko ume batena, arkitekto batena, eta ni, nola induztu nitu udaletxe zarra, eta garai hartan negoen historia da arkitektura hemen eta Italiako Los Paladio del Populo italikoal, ikusten nuen eraikuntza, zegoen eraikuntza plaza zarran, eta marrazkitxo bat aurkeztu zuen batek, segurazki ikusiko duzue Tolosako folietuetan, eta ikusten da fatxada, udaletxaren fatxada, marraztuta horrela, oso realista, eta beran jartzen du Tolosako udala. Eta ni hori, beldurrak, eta baziren beste batzuk oso abstraktuak, te bat bezala, mantxa bat bezala, oso erresak logoetan, eta ni puntu karka bat izan nuen, eta nire eraginez, azkenean, barneko taldearen bozketa, eraman nuen, eta lamutu naiz, hanka sartu nuen. Beste bi gogoeta ditut, hainbeste ez grabatu, Gauza, ja,